Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude nahi duzuen bizitza sortzen super sekretu hauek praktikatzen espero dut baietz. Baldakizu dena energia dela eta aukera ezberdinak direla? Gogoratu zertzen materia. Materia ordenatzen da, hasiera batean aukera guztiak daude eta zuk aukeratzen duzun ideian holaxe ordenatzen da. Beraz, ziur egon zaite zuk nahi duzun posibilitate edo desio hori posible dela. Jarraitu nirekin eta kontuatuko zea. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula supersekretu guztiak bizitza sortzen hasteko eta web orrian superentrenamendu bat txikitatik erraminta hauek praktikan jartzeko. Ez itxaron! Oso garrantzitsua da orainean egotea bizitzako nahi duzun gauzak sortzeko. Zergatik zure harreta balin badago iragan ezagun horretan edo aurre ikusiko duzun etorkizun horretan berdina sortuko duzu. Oso garrantzitsua da eraberean zure desioa orainean bizitzea. Horrela, zure garun subkontzienteak posible dela pentsatuko du eta garun kontzienteak ekintzak planifikatuko ditu hura lortzeko. Zuk aukera hori garun handi horretatik, hau da, suprakontzientzia horretatik, aukeratzen duzunean, ondoren, kausa eta efektuaren legea dator. Hau da, zuk ekintza horiek egingo dituzu, zure barrukaldeak erabaki duelako desio hori plazaratzea, ezta? Adibidez, zein da zure kausa delako hori imaginatu asteburuan partido bat duzula eta entrenatu duzula gogoz, egunero juntzea, euneko eman duzu. Eta partidoaren eguna iristen da eta konfiantza osoz jokatzen duzu. Zer gertatzen da zure kausa bestelako balin bada, etzea ez dezu esfortzu guzti egin, etzea jun egunero entrenatzea, orduan urduri zoaz partido egunea. Eta ez bazoaz urduri da, bosta jola zaizula. Zure desioa etorkizunean kokatzen baduzu, hau da, oraindik bete gabe edo betetzear dagoen desio bat bezala, etzeari uraia da betetagongo balitz bezala jokatzen, etorkizunean kokatu duzu. Orduan, adibidez, pertsona ziur bat izan nahi baduzu, pentsatu egin behar duzu pertsona ziur bat bezala eta ekintzak ere ziurtasunez egin behar dituzu. Gure garunak plazerra eta minaren arabera jokatzen du. Askotan zergatik ikasten dugu, ez gainditzeko beldurragatik. Plazerrak ere bultzatzen du, baina ez da indartsua. Beldurra noiz sortzen da, pistak ematen dizkigu zer egin behar dudan egoera hori aldatzeko. Adibidez, ez badut aurrezten, ezingo dut lagunekin atera kalera, eta beraz, beldur horrei esker, muituko etipurdia aurrezteko. Jendeak ez daukagu nahi duguna, baizik uzten duguna, ezta? Noraino uzten dugu, bai? Minak aldatzen laguntzen digu, ze puntuaino aguantatuko duzu. Adibidez, gaizki tratatzen bat zaituzte lagunek zeinko duzu. Joan, ziur aski, denbora eta esfortzua izango zuretzako lagun berriak topatzea eta pertsona batzuk nahiago dute esfortzu hori ez egin eta egoera aguantatzea. Baina gehienetan eta beti ez esatearren, okerro da ezagun txarra ezagutu beharreko berria baino. Ez gero ohitu behar egoera txarretara. Imaginatu askotan gaixotzen gehala. Zer nahiago duzu hori edo esfortzua egin eta ohitura osasuntsuak txertatzen jun txikitatik. Zure burua maite baduzu, etzean minan gelditu behar.
edo esfortzu hori egiteak min gehiago ematen dizu. Jarri dazu hemen behan, gelditzen zehala ezer aldatu gabe eta mina aguantatuz, esfortzu handia delakoan edo alderantziz nahiago duzula. Hobe egon eta esfortzu egin. Erabaki eta jarri dazu. Aurrera super txikiak eta super familiak. Y con volumena